terroristetako enkartela honetan besarka hondi bat guztiei aurretik emateko uneiren bertsoa. Jun bikoteak egiten senideekin batera balsa dantzatzeko. Urte asko joan diren gure kontra, martxa biztakoa da, behar da borroka. Aurten belen falta da, odola borborka, omen aldi oberik, hemen ez da gota. Arro egin dezagun, bere alde topa. Hogeita zazpi lagun urrundu alden du, hemen gabiltza gure bertxota lausengu. Baltxian nahi ditugu gaurkoan omen du, hartu senide barna ta gerritik eldu, ta urrengoan eurekin dantzatuko du.